Ongi etorri guztioi euren aurkezpen berri batera. Gaurkoan gurekin daukagu Jose Ignacio Imaz Bengoetxeak, berak eurekin argitaratu du Hezkuntzaren soziologia liburua, eta gaur, liburu honetako, xehetasun gehiago ezagutu nahi ditugu aurkezpen honen bidez. Kaixo, Josi? Egunon. Ongi iruditzen bazaizu, liburuaren nondik norakoak aletzen hasiko gara, eta horretarako lehenik eta behin, aipatu nahiko nuke, gizartearen eta hezkuntzaren arteko harremana duzula liburuaren gai nagusia. Zergaitik da hain garrantzitsua hezkuntza begirada soziologikotik aztertzea? Hezkuntza begiratu litzakeelako leku desberdinetatik, adibidez, psikologiatik, historiatik, didaktikatik, baina nire ustez, hezkuntzan lan egin behar dutenentzat eta hezkuntzan interesatua daudenentzat, soziologia ere begirada interesgarria da, hezkuntza fenomeno kolektibo edo soziala darako. Eta hau, batutan, ahaztu zaigu bi zentutan. Lehenengo zentzua da, ikuspegi batetik, ikusten daren hezkuntza gaitasun, merito individualen perspektibatik bakarrik. Honi deitzen zaio logika meritokratikoa. Esan nahi du, suposatzen dela zure gaitasunen eta esfortzuaren eta aukeraketen ondorioa izango dela zure bizitza. Hau da gure gizartean nagusi den liberalismoa proposatzen duen mundu ikuskera individualista. Eta hor, problema da, atzen direla atzetik dauden faktore sozialak. Ez dauzkogula denok baliabide berdinak, aukera berdinak, kapital berdinak, ez gara iristen bizitzara eta hezkuntzara. Batzuk iristen dira abantailakin eta beste batzuk desabantailakin edo handicapekin, kapital gutxiokin. Eta hau ez da gertatzen meritukin bakarrik. Arazok daudenen ere, azentua fokoan jartzen da batutan, gizabanakoan, porrot eskolarrean, eta arreta gabezia, eta holako gauzak. Eta soziologiaren ustez berriz, horatzetik faktore soziala daude. Hori ikuspegi batetik. Bestetik ere batutan, ikuspegi kritiko batetik, edo aurrerakoi batetik, adibidez, aldarrikatzen deanan, hezkuntza naturala izan behar dula, edo hezkuntza aske izan behar dula, nire ustez problema berdina da, aztuten zaigula, pertsonen munduan gizarteak eragin asko daukala. Segurenik natura baino gehiago, eta orduan beti agertuko dela azkenean gizartea. Igual, esan barko gerukena da, kasu horietan, etzaigula gustatzen gaur egungo hezkuntza sistema, eta beste bat probatu behar dugula, beste rol batzukin, beste arau batzukin, beste balio batzukin, beste pentsatzeko, sentitzeko eta egiteko modu batzukin, baino beti agertuko zaizkigu sozialki egiteko rolak, arauak eta balioak, baita kultura eta bizimodu alternatibotan ere. Orduan, soziologia horregatik da nik uste interesgarri hezkuntza esplikatzeko. Zientifikoki ulertu nahi baldin badeu, hezkuntza beti aztertu behar ditulako baita ere atzean dauden faktore sozialak, zer harreman daukan hezkuntzak gizartearekin. Hezkuntza ez baita zerbait isolatua, ezta? Hau da. Hoi da. Hezkuntza ez da isolatua eta hemen nik uste beste problema dela baita ere ikusten dela askotan hezkuntza eta nahi gabe pentsatzen dela eskolan, eta hezkuntza ez da eskola bakarrik, ez dira sinonimoak. Hasteko, soziologoentzat hezkuntza da batez ere gizartean bizitzeko prestatzea, sozializazioa edo gizarteratzea esaten dena. Eta hor, entrenamendu horretan, kultura guztietan familia da jende nagusia, eskola baino importantegoa. Oso importantea dira baita ere laguntaldeak, bestelako taldeak, eta gure gizarte digitalean noski pantailak ere oso importanteak izango dira. Orduan, hezkuntza ez da zerbait isolatua, lotuta dago beste agente horiekin, beste instituzio batzukin, adibidez kulturakin, politikakin, ekonomiakin, eta gero baita ere, ahaztutzen zaigu eskolan ez daudela bakarrik irakasleak eta hezkuntza instituzioetan. Nahi gabe beti pentsatu du hezkuntza berdin eskola eta irakasleak, baina nik klase ematen dut pedagogian eta gizarte hezkuntzan, eta hor prestatzen ditu ikasleak behar berezia dituztenekin lan egiteko, edo babesgabe eta zaurgarritasun egoeran dauden haurrekin eta nerabeekin lan egiteko, edo bazterketa sozialean dagoen jendearekin lan egiteko, aisialdian. Orduan, hezkuntza ez dago isolatua, hezkuntza ez da bakarrik eskola, eta hezkuntza errepikatuko ulertzeko gizarteko beste esparruekin lotuta aztertu behar da. Kultura, politika, ekonomia, genero ezberdintasunak,
mundu mailako ezberdintasunak, klase sozialak, eta hori denak ondo aztertuta ulertu behar dira hezkuntza ulertzeko. Eta zuk esan duzu, ezta? Hor dago, badago hor sistema oso bat, ezta? Isolatu gabe dagoena, danak elkarrekin dagoena, baina gero individuan jartzen da fokoa edo hori pixka bat sakondu dezakezu ideia hori. Hau da, kontraste hori, ezta? Edo kontraesan hori. Bai, adibideak eman da igual hobeto ulertuko da. Lehen aipatu ditu eskola porrota, ez? Pentsatzen dugu batzuk eskola emaitzak hobeak eta ditutela eta bestelatuko kerrauak listo guadialako, edo lan gehi egiten dutelako, edo lanpostu hobe daukatela basmatu dutelako aukeraketan, eskola ibilbidean, baina gero estadistikak aztertzean, soziologek ikuste dute eskola emaitzak adibidez oso lotuta daudela jatorri sozialarekin, klase sozialarekin, adibidez, irakasleen seme-alabak askoz emaitza hobea ditutela etorkinek baino. Eta orduan, ikuspegi soziologiko batetik genetikoki horrezin du ezberdintasunik egon, eta askoz gehiago da talde sozial batzuk baliabide eskolar, kultural, ekonomiko gehiago ditutela, adibidez norbait daukatela etxean etxeko lanetan laguntzeko, eskolako hizkuntza ezagutzen dutela hobeto, etxean dagoen horrek badakila gaina nola lagundu, transmititzen diola interesa irakurketarekiko, baliabide digitalak dituztela, eskolako jarreratzen den erakutsi behar dutela, oso ondo esplikatzen zu burdiek, nola eskolan arrakasta daukan ja aurretik jakin dakuten denak. Ez duna botatzen motxila lurrera eskola iritsitakoak, kuaderno txukun daukanak, irakasleari ondo begiratzen dionak, irakasleari kaso egiten dionak, ikasle txintxoa edo irakasleak pertsona horri bestelako jarrera bat ematen dio, atentzio gehiago espektatibo altuagoak, eta azkenean, hemen gertatzen dena Pigmalion efektua, zuk etiketan detzen dezunean norbait, halako espektatiba sortzen dituzunean, arek ematen ditutzuk espero dezunean. Eta alderantziz beste klase sozial batzukin, ez dauzkate espektatiba inaltuak eskolarekiko, generoaren kontuan berdin, momentu batzutan horri bilbide batzutan ez da inkostentek izan, talde batzuk hartzen dituzte, gero lan merkatutate zailago edukiko duten ibilbideak, eta orduan oso lotuta dago, nahiz batzuk pentsatu zure ondorio izan dela, aukeratu izan nahi ibilbide eskolar hori, eta zure gaitasun eta esfortzuaren ondorio izan dela, ikuspegi soziologiko batetik asko indartsua da, zure familia, zure auzoa, zure klase soziala, zure generoa, eta hor, bizitzako momentu batzutan, bide gurutze batzutan, faktorei bultzatu zaituzte leku batera edo bestera eta eragin handia izan dute zure eskola ibilbidean eta hezkuntza ibilbidean. Berdin esan genezake arreta defizitari buruz, orain asko aipatzen den TDA horri buruz. Hori ere estatu batuetan bertan ikusten da estatu batzuetan, beste estatu batzuetan baino askoz diagnostiko gehiago. Eta hor atzean gizarteak behar du, hori soziala izan behar du, ezin du izan gizarte batuetan, beste batuetan baino arreta defizitei egotea, ikuspegi soziologiko batetik hor ondorioa da gizarte batzuk, agian gehitxo hiperestimulatzen ditugula umeak, ez diegula ikusten arreta mantentzen, hainbeste pantalla eta bideo azkar eta motzekin YouTubeko kultura hortan gero zaila 20 minutuko hitzaldi bat lasai eta poliki entzutea. Edo ikasteko beharrezkoan isiltasuna, bakardadea eta konzentrazioa zaila dela mantentzea gaudenen untuta beti gauza azkarrak eta aldaketara eta irudi mugimenduan dagoen irudi hori ikustera eta hor hausnarketarako denboa eta hartzea zaila dela. Eta orduan, esaten diazunen, esplikatu diatzu, zergatik zuentzako soziologontzat kasi importanteagoa da zure inguruan dauden faktore soziologiek individuaren gaitasunak baino, hor daude bi adibide eskola emaitzak eta arreta defizitea ikusteko ustez zureak dian ardurak baino garrantzi gehiago dutela agian atzetik ikustezin dauden bestelako eragin sozial bat. Eta dagoeneko aipatu duzu behin baino gehiagotan pantailak eta pixka bat hor arretaren defizit bat, ezta? Hori da, IKTak ere aztergai dituzulako. Bai, zuzuk garatu ze hori ere liburuan agertzen da, ezta? Bai, liburuko gaietako bat laugarrena da gizarteratzea, hor esplikatzen da zelan gizarteratzea, eta hor aipatzen dira gizarteratzea agenteak, eskolaz gain, aipatu ditugunak. Familia, pantalla, eta lagun taldeak, eta bestelako taldeak. Familien kasuan adibidez ikusten da historikoki
txikitzen fundala, hasierako klan haietatik, familia zabal haietatik, gero familia nuklearra, eta bestelako familia ereduak, eta hor soziologoak esaten ari diana da, familia eredua baino importanteko da hezkuntza estiloa. Ereduak ez dura inbeste inporta, nahiz eta batzuk nik uste jarrera konservadoretik esan, baino aita falta baldin bada, edo ama falta baldin bada, falta da erreferente bat, eta bueno, nik uste gehiago dela eskema ezagutzea nola batutan agian autoritario egia izaten den hezkuntza, bestetan permisibo egia, eta nola ideala den demokratikoa, hezkuntza demokratikoa. Eta hor, familiek eskaintzen badute babesa, eta eskaintzen badute maitasuna, eta eskaintzen badute marko bat, erreferentzi marko bat, seguridade ematen diona, umein nik uste horra adibidez aldaketa ez dela ereduaren importantzia dian, preocupantegoa izango litzake, zaintza kresia, eta gai horiek agian bai, goaintza eta son gehiago gaudela norbait etxean egoteko, eta laguntzeko, eta gai horiek, eta familiarekiko hori. Eta gero, IKT buruz, nik uste ekidinezina da, gizarte kultura digital honetan, pantailak erabiltzea hezkuntzan, pantailak erabiltzea ikasteko, baino baita ere egin beharko genuke pantailak ikusten ikasi. Alfabetizazio digitala lehen ikasi denun bezala idatzizko testuak irakurtzen eta aztertzen eta sakontzen, nik uste guain egin behar dara hori kultura digitalean, eta nik uste baita ere igual landu beharko genukera kontsumo arduratsua, eta hor hasi beharko genuke gure buruekin. Askotan esaten, gaztea pantaila asko, eta ikustetu heldu geana berdin, engantzatuta gaudela berdin, eta arazoak gaudela dependentziekin, pantailegiko nik behintzat. Eta hor gustatzen zait, Humberto Ecok esaten zuna, ez deula izan barrez apokaliptikoa, pantaiakin dena txarra, dena gauza berri guztiak dira txarra, baina ez da ere akritikoki integratua, ez da zaigon badula azkeneko berrikuntza teknologikoari, ikusten hor kritika puntu bat ere mantendu behar deula. Eta hor, soziologoek azertze dutenean kultura digital honetan hezkuntza zerronka ditun, adibidez, erronkatakoa da memoriari buruzko zalantza. Guain nola Google daukau, ni pedagogian klase ematen dut, eta askotan zalantzan jartzen dute ikasketa memoristikoa, eta esaten memoria ez da beharrezkoa, eta nik uste hor, erronkatakoa dela konturatzea, naiz eta Google existitu, edo bilatzaileak orokorrean, ezin duela beti zerotik hasi. Jakintza batzuk integratuta eduki behar dituela, urrungo pausak emateko, ezagutzaren bidean aurrera analitzateko. Orduan, debatetako bat hori da, adibidez, memoriak orain ze leku okupatzen duen. Beste badagian, informazio, entretenimentu, eta ikuskizun gehi daukala gure inguruan, ikuskizunarek izatea ipatu duen bideko hortek aspaldi, eta horrek zaitasuna sortu ditzakela batutan arreta mantentzeko, konzentratzeko, ikasteko, eta horrekin lotuta da ziurrenik gure garaiaren beste zergatik batzuk, azelerazioa, dena dara superfiziala eta likidoa, eta orduan, igual, egoera hauen aurrean soluzioetakoak izan daike offline denbora gehiago. Araualdi teknologikoak eta hartzea denbora, lehen esan duguna, isilik egoteko edo hainbeste input gabe egoteko, eta igual, batez eren erabetzaroan eta identitatea eraikitzen airanean, behar da denbora huts gehiago pentsatzeko zer gustatzen deken, zain naiz ni, noako nahi dut, hor antropologo batek aipatzen du, orain nerabeak bi self, edo bi ni erikatu baitutela. Ni fizikoa eta ni digitala, eta hori ez daukatela igande arratsalde aburriturik pentsatzeko nun nabil bizitzan. Eta identitatea eraikitzeko igande arratsalde horiek behar zirala, eta arrisku puntu bat badagoela hor. Eta beste batzuk aidea azpimarratzen, eskola gelditzen ari dela atzeatuta, kultura digitalarekiko, mundua orain dela digitala, globala, eleanitza, eta eskola orain ditez. Eta gero, baita ere, beste batzuk esate dute nola dena behin-behinekoa da, hortzan jadala norabide bat definitzea, zentzu bat bilatzea, bai individualki eta bai kolektiboki. Eta horregatik ikuspegi kritikoko autorentzat rekuperatu behar da, hezkuntzaren zentzu morala, etikoa eta politikoa. Eta azkeneko puntu bat aipatuko dut, baita ere ikatekin lotuta, diskurso ofizialetatik saltzen dela, gure gizartea dela ezagutzaren gizartea. Eta ikuspegi kritiko batetik ere hau zalantzan diteke batetik. Kualifikazio altuko jende asko dagoelako, baina gero ez dago nahiko enplegu kualifikazio altu eskatzen duten aldenantzako.
Gero bestetik, ez da egia ez gizarte berri honetan denantzoko aukera berdina dienik, lehen aipatu dugu, etxetik kapital kultural batekin iristen dena eskolak haiek saritzen ditula, klase ertaineko semea alabak edo, eta horri ja Biblian deitzen zitzaion Mateo efektua, daukanari emango zaiola, eta ez daukanari batzaiola emango, eta hor, erreproduzitzen dira, aukera ezberdintasuna. Eta bestetik baitere, nahasten ditugulako informazioa eta ezagutza. Nik uste bai gaudela informazioaren gizartean, baina ezagutza da, zuk informazio hori erabiltzen dezunean, zure bizitza edo zure komunitatearen bizitza hobetzeko. Eta gu orain gaude askotan, informazio batekin bakarrik entretenimentu superficiala, utxa, zarata bakarrik, eta informazio gaindosi horrek ere sortu dezake, honetan, intoxikazioa, bitzak nahastuta infoxikazioa, dela informazioarekin intoxikatuta, eta hortarako hori informazio hori ezagutza bihurtzeko behar detakin, ze informazio behar dudan, informazio aukeratzen, informazioa lantzen, eta hori automatikoki ez da lortzen jakin behar da. Orduan, informazioaren gizartea ez da automatikoki ezagutzaren gizartea. Orduan hor gaude, egoera ambivalentean, egia da. Kultura digital honetan ere, ziurrenik oraindik hezkuntza instituzioa eta hezkuntza oso importante izango dela, baina bestetik egia baitere, eskolak adibidez, ez ditula ematen denontzako aukera berdinak, eta eskolara urte askotan joateak ez ditula ezer ziurtatuko. Langile klasearentzat da gutxieneko ezinbesteko bat, mundu honetan, eskolak kredentzial batzuk edukitzea, baino era berean ez da nahikoa bizitzatu bat ziurtatzeko. Orduan, horiek dira pantaiak aipatzen diazuenean, pantaia eta hezkuntzaren arteko harremanetan soziologiatik esan itzezen gauzetako. Ze interesgarria. Hemen, liburuan, jakin nahiko nuke, hau da, zuk ekarpenak biltzen dituzu, soluziorik, ez dago soluzio magikorik, ez da? Ez. Edo proposamenik esan nahi dut, edo... Nik uste proposamen fuertena igual hoxe dela, ez da oraintxe... Ez, hori, oraintxe aipatzen nahi zinen, ez da? Pantailei buruz. Bai, edo guztiari buruz, adibide moduan, bai. Bueno, nik uste importantena dela, idea fuertena dela, esatea, orokorren esaten nahi dena. Konturatu behar dut gizartea eta hezkuntza oso lotuta daudela, eta horregatik adibidez guain nahi gain beste importantzia ematen, zientziari, teknologiari, inglesari, informazio eta komunikazioen teknologiei, gure gizarte alakoa dalako, ez dago batzu diokurritu zailako ala izan gara hezkuntzak, oso lotuta delako, eta nik, orduan, idea lehen nabiziko idea izango ditzake, hezkuntza lan egiteko eta hezkuntza ulertzeko goazen kontutan hartzea beti harreman hau, goazen altzatzea gizarte dagoen atzean, baina bigarren pausu bat emango nuke eta esango nuke, nire proposamena dela esatea, ez da nahiko esatea. Oso lotuta daude, esan behar da baita ere, hezkuntzak gizarte hori zalantzan jarri eta hobetu dezakela eta hobetu behar dula. Eta horretarako emango ditut hiru arrazoi edo. Batetik, nik uste hori sakontzeko esateko, gure mundua zalantzan jarri behar da, zergatik, lehenengoa da esatea, dauzkaolako arazo sozial importante batzuk eta hezkuntzak egin dezakelako rekartzen bat, adibidez. Gizarte honek sortzen ditu identitate arazo handiak, batzutan anomia, arau falta, gizarte tradizionalekin konparatuz, ez dut esan nahi, ez dut idealizatzen nahi hemen gizarte tradizionala, ere batzuten beste arazo batzuk, askatasun falta ziurrenik, baina hemen askatasun horren trukean, ez dakigu oso ondo, zertagon, ondo eta gaizki, tradizioak ez dugu zer egin bizitzan, eta hori daukagu nomos arau falta hori, daukaude bai lan askotan alienazioa, oso lan industrialak dielako, Marxek esatzen bezala, eta hor zentzua galtzen du bizitzak, deshumanizazioa, ansiedadea, estresa, depresioa orduan, hori da arazotakoa. Beste bada, ezberdintasun ekonomiko handiak daudela bai herrialden artean, eta bai herrialde barnean ere, bai errenta altuko herrialde barnean ere, Euskal Herrian bertan. Eta bidegabea dira, injustuak dira ezberdintasun hori. Eta gero beste daukau arazo ekologikoak dira. Orduan, nik uste hezkuntzan inbar diala arazo sozial horiek esplikatu, zergatik gizarte batzutan beste batzutan baino depresio gehiago da adibidez, edo suizidio gehiago, ematen duen individua eta berezko baino durkenet aspaldi esantzunez, gizarte batzutan gehiago dela, orduan hor, faktore sozial batzuk egon behar dute, eta esplikatu behar dira, ezberdintasunak adibidez ekonomikoak esplikatzeko dauden teoria nagusiak, modernizazioaren teoria, dependentziaren teoria, eta alternatiba posibleak ere hor, Espainia mailan adibidez, beharrezkoan transizio ekosozial hori lantzeko ja badaude
zuen FUHEM bezalako edo Interreg bezalako eragileak, eta ikusten Euskal Herrian ere interesgarria litzeke transizioeko sozialari lantzen hastea. Gero bestetik, bigarren puntua da, ulertzeko hezkuntzak eraldaketa sozialean joka dezaken papera, esplikatzea eskema bat hezkuntzak ze paper bete dezaken gizartean. Batuntzat da, gizartean bizitzeko prestatzea, inklusio sozialerako prestatzea, guk deitzen diogu honi giza kapitalaren teoria. Eta hauek esate dute, aukera berdintasunaren izenean, indar dela eskolan inbertitu, eta hezkuntzaren funtzio nagusitakoa da lan merkaturako prestatzea. Orduan lehen esan dena, logika meritokratiko bat dependatzen dute, esan ez, bonotu funtzia eskola da, denak bezala, aukera duzu, eta zure merituen araberako bizitza edukiko duzu. Eta, orduan, zure esfortzuaren arabera, zure talentu eta betasunen arabera, eta zure aukeren arabera, edukiko duzu bizi modu bat edo beste, soldata gehiago gutxio, kor gehiago gutxio, prestigio gehiago gutxio. Bigarren korronte batek kontraiten dioni, esaten du, ikuspegi oso individualista dela, azten zaiola ben esan duna, zure klaseak, arraza, generoa, familiak, auzoak, laguna, zure bizitzan eduki duten aukera optimistagia dela, esaten digutela joan eskolara eta agian hobetuko da zure bizitza, eta ikusten da ezberdintasun sozialak berregiten diela, reproduzitzen diela, eta baita ere, justifikatzen badezu goran daudenak, eta daukatela postu sozial hori bere merituengatik, aitza justifikatzen baita ere ezberdintasun sozialak. Kontrara jartzen badezu formula, hori beran daudenak ere, beraien demerituen gatik bera. Eta hori, bigarren korronte honek, kritikatzen du hori esan ez. Hezkuntza ez da instituzio neutro bat, da instituzio bat izkutatzen dituna, eta den ezberdintasun sozialak, egitura sozial jerarkikoa reproduzitzen duna, eta batzuk uten dira eskola pribatuetara, eskola ibilbide luze dauzkate, masterrak atzerrian, eta gero horiek izango dituzten lan merkatuan bizitza eta aukera. Eta beste klase sozial batzuk, hauek esaten duten batez ere soziologo marxista. Eta marretan, jungo di eskola publikotara, ibilbide motzagoak, lan merkaturatze zailena eta prestigio gutxien dituzten ibilbideak aukeratuko dituzte, eta hauek gaine entrenatuko dira batez ere sumisiorako eta obedientzirako, eta bakarrik erakutsiko da autonomia eta sormena eta olako gauzak eskola ibilbideko grupoetan. Hau da, bakoitza entrenatzen dela postu sozial baterako eskolaren funtzio nagusia dela sailkatzea jendea, eta hola reproduzitzen dira ezberdintasun sozialak, ez dira instituzio neutralak. Hau da, bigarren korronte bat, eta esate dute hauek, kapitalismoaren eta estatuaren aparatu ideologiko dela. Eta nire kokatzen naiz, hirugarren korronte batean esaten duna, egia da, lehenengo korronteak esan duna, giza kapitalaren teoria esan duna. Eskola, gizarte honetan importantea dela, eta aukera minimo batzuk edukitzeko, eskola lakon bardula, langile klaseak, izango litzake gaur egun, lanbide heziketako goi mailako modulu bat edukitzea, erogradu bat gutxinez eta kasi masterra ere. Hori egia da, baina egia da baita ere, estadistikak erakusten dutelako barkatu, goi mailako tituluak dituztenen artean, langabezi gutxi dela eta soldata altua hori egia. Baina egia da baita ere, eskolak ezberdintasun sozialak reproduzitzen ditula, eta lehen esan dena, eragin asko dauketen eskola maitzetan da eskola ibibidetan, zure background edo jatorrizko talde arratza guzti horrek. Baina ni esan dut, hirugarren korronte batean kokatzen naizela esaten duna, hori egia da, baina pentsatu behar dut hezkuntza mundua reproduzitu badezatik, botereak nahi duen bezala, kontrako lako ere balio behar dula. Zerbaitegatik da boterain interesatua hezkuntza kontrolatzen. Zerbaitegatik izango da. Orduan, guazen hezkuntza erabiltzea beste esparru batzukin batera, politikarekin batera, kulturarekin batera, ekonomiarekin batera, beste borroka sozial batzuekin batera, mundua hobetzeko. Pertsonen herrien bizitzan eragina hobetzeko. Hemen Freire da referentzia, esanez hezkuntza batez ere eskaini behar dula. Arazo sozialekiko eta injustiziekiko kontzientziazio bat, alfabetizazioa ez dela bakarrik irakurtzen eta idaznak jakitea, jakin behar dela baitere gure mundu eta garaiak kritikoki aztertzen, eta beti egon behar dela zapalduen eta oprimituen aldu. Eta hor, Michael Appelek ere esaten du gainera ja lortu dutela arrazismoaren kontrako borrokak edo feminismoak kurrikuluna adibidez aldatzea. Ja oso zaila litzake gaur egun testu liburu batean agertzea ilustrazioan medikua mutila eta erizaina neska. Ja, ikustetor begirada feminista egongo litzake esan ez kontu. Eta Appelek esaten du hezkuntza instituzioak demokratizatu behar dira, parte hartzea sustatu behar da, beti orain behar da, kurrikulun ofiziala zalantzan jarri behar da, gertuko komunitatearekin eta harentzat lan egin behar da, honetik lotuta golitzeta dira euskal kurrikulunaren gaia.
Eta gero badaude beste autore batzuk, enbeidiroz adibidez esaten duna, ez dugu izan behar hezkuntza lan egitedunak aditu tekniko hutsak, izan behar du intelektual eraldatzaileak, eta egun behar du proiektu politiko zabalago baten barnean, justizia sozialaren alde, demokraziaren alde, ezberdintasunen aurkako borrokan, eta beste soziologa batek, genion soziologak esaten du, hezkuntza dela borroka sozialerako beste esparru. Eta nik kokatzen dut nire burua hirugarren korronte honetan. Eta azkeneko puntu bat izango litzake esaten deunean, eta zer dira soluzioa, nire kasuan, esaten ari naiz. Lehenengo idea da, hezkuntza eta gizartea oso lotuta da, bigarrena, hezkuntza bultzatu dezake eta bultzatu beharko luke eraldaketa soziala, eta nik uste, hirugarren proposamen bat izango litzatela, nire kasuan lan egiten dutela pedagogo eta gizarte zitzali izango dienekin, konturatzea juli behar dela kontuz asistentzialismoa kritiko eta individualismo terapeutikoa. Hor ez erortzeko. Asistentzialismoa kritikoa da, nire dauzkat ikasleak askotan esatu duten nago, hau ikasten jendeari lagundu nahi dutelako. Baina ez bali magoaz erroetara, arazoen erroetara, adibidez gobertzia, batutan asistentzialismoa kritiko hori da sistemak sortutako zuloak partxeatzea. Ez barriak uten motibuetara, kasi egia sistema perfekzionatzen. Orduan, nik uste horregatik dela beharrezkoa ikuspegi soziala, erroetara jutea eta eraldaketa, bestela haizarako itxaso bat, kubo batekin ustuten saiatzen. Eta berdin, individualismo terapeutikoarekin, jarrezagun adibidea ludopatiana, ez? Sistema egondanean eta oraindik dagoenean ajustuak sustatzen, gero, badago izan deteran jendea, pedagogiatik, gizarte hezkuntzatik, integrazio sozialetik, saiatzen menpekotasunak dituen jendeari laguntzen, baina individualismo terapeutikoan bakarrik ezin dugu erori. Horrek laguntzen du, baina behar da, begira bat esateko estrukturak ikutu behar dira, eta ezin dagoela sustatu ludopatia, porque bestela gero gutontoa egiten nahi laguntzen jendeari hemen. Menpekotasunak dituzten arazoak konpontzen, goiti bali badaude industria handia, izan dena, ludopatian adibidez, baina beste asko hori sustatzen nahi diena. Orduan, nik uste proposamenetako batzuk adibidez horiek izan zaitzezkera. Oso, no. Argi, gelitu ja. Bueno, bintzat, erantzun batzuk ere jasoko genituzke liburu hori irakurrita, ez dago bat ere gaizki. Liburuan batez ere, bueno, niri ja interesaia pizten du, nori zuzendutakoa da, badukazu hartzaile potentzial bat, orokorra, zer nahiko zenuke lortu liburu honen bidez? Bueno, nik gizarte hezkuntza eta pedagogian erakusten dut asignatura hau, ikaskailago hezkuntzaren soziologia, eta orduan batez ere haientzako pentsatuta dago, baina nik uste magisteritzako ikasleentzat oso baliagarria da, zergatik soziologak oraingoz eskola da, egin aztertze duten hezkuntza instituzioa ez ditut, hainbeste aztertu harrera etxeak eta harrera zentruak eta isialdia eta aniztasun funtzionala eta aurritasun fisiko-psikikoena esparruak eta horiek hainbeste landu gabe nola dauden, azterkean, baina nola landu gabe dauden, magisteritzan ikustet ere, oso baliagarri dela, ikerketa soziologiko gehienak oraingoz irakaslerik buruz eta eskolai buruzkoak girarako. Gero, bigarren hezkuntzako masterrean ere erabilizan ditu ni, material hauek, motibo berdinagatik, baina nik uste orokorrean hezkuntzan interesatu dagoen edo norentzat izan interesgarri. Bai, izan nahi edozein guraso edo hezkuntzarekin lotura daukan edozein ere, nahieke hausnarketarako abia puntu, ez da? Bueno, plazerra izan da, zure azalpenak entzutea, Josi. Ez dakit, inor interesatuta balin badago ere liburua eskuratzea, UEuren webgunetik egin dezake, irubebikoitz, ueu.eus elbidean eskuratu dezake liburua. Zer esan, eskerrik asko, aurkezpen magistral eta argi honengatik, eta laster arte, Josi. Zoi, urrun arte, eskerrik asko. Agur.